Lagunok behar bada, saio hontan bizi dugun momenturik importantena, garrantzitsuena, iritsi da. Tirapu, importantea benetan. Kuadrillak, arroxak eta urdinak. Aitzol, Oier, Maite, Julen, Aitor eta Olatz, zatoz, erdira, favorez. Zuek zarete arriskuan zaudeten 6 lagunak. Lemezela, urdinak alde batean, arroxak beste aldean. Zenbat gauza gaur egiteko, esateko. Handik uste lehen bailen hasizkero, hobe izango dugula. Aste honetan egunero esan dizuet ez zela berdin izango mendik aurrera. Eta gutarrak arriskuen daude, 6. Inoiz baino gehiago. Aitzol Belasko, Aitor Mazabal, Oier Regaña, Julen San Sebastián, Maite Pascual, Olatz Aldasoro. Eskerrik asko, baina platoa utzi beharra daukazue 6ok. Bazoazte, hango aldetik favorez. Hala, eskerrik asko. Agur. Venga. Plazerra izan da. Vale. Jarra da, plana. Ara, hemen daude itxoiten. Oino, hostia, zen hori du. Esan dizuet hemendik aurrera ja ez zela berdin izango. Bueno, guazen ba. Da nire? Ez dakit. A ver, Nara. Artistenena. Ja, edo haiek talde bat eta gu beste bat, Ni edo abisatzen zeo ari zer. naiz. Ja. Sei zaudete hori. Talde arroxa eta talde urdina, bi jator, Leire eta Txurru. Ze, Txurru? Ba, deskolokatu total. Deskolokatuta bai, Bueno, suposatzen dut ez diala jungo, osea, hori fijo. Porque aukera hori dugu, bai guk, o bai guzkuseroak, o bai nonor. Eta ez dakit ze tramatzen duzuen, ze egingo zuen, baina ez dakit, Ez ditzateke justoa izango beste joan direnak, ez ditzateke justu izango. Bi ekipo. Zuek jarri dituzu arriskuan denak, Claro. Zuek izan zarete. Bai. Eta hau igual berriek esperoko zuten, baina ez duet pensa, Olatz, Aitor, Oier... Asira-asiratik daudenak, behaz daude. Bai. Nik ez da sinisten. Ez duzu sinisten, edo ez duzu sinistu nahi, enara? Osa, nik ez da sinisten ja kaitxean jundiala. Hoi da. O, geho sartukea bota dengo bi ekipo... Txurru horrenik ere matematikei bueltakaz. Ez dakit zein imaginatzen zenuen nola izango zen gaurko gaua. Ba, suposatzen aban, beti esaten duzu, diferentia dela, baina nik suposatzen aban 6 egonda, ba, ingo genula, bai, Larrosatako taldiak da bai Urdiniko taldiak, ba, bat salbau, bat bota, 3 jungo zian, suposatzen dut, da 3 geratu, baina... Baina beti esaten dugu, hemen edo zer gauza gertalitekela. Eta gaur gertatu eginda, 6 gutar lehendabiziko aldiz, ospa egiten ikusi ditugu. Palo. Zuek ez eta ez. Nik esaten dizuet, hau dela daukagun, hau dela dagoen. Baina ez diga jun. Platoetik... Ez dituzu ez zei... Amaiatan akor. Nik ikusten, oan digan jendia oso ziur da hola ez dala ino jungo, oso posikatea dia hemendikan. Ja. Baina, bueno, hasieratik esan du Julenek ez errestela berdin izango, eta behintzat bazpare... Hemen igual bazegoen jarra relajo puntu bat. Claro, eske hori da. Pidaliko ditugu. Oso seguro igual zaudete denak, eta... Zuek izendatuta, gehiago, zuek arriskua jarrita, joan dira. 6 lagunak. Eskatan justu irudituko. 6 jutiak, tío. Nik barkatu baina ez da sinisten. Nik ez da. Nik ez. Eta hola baldin bada, osea, iritze zait, fatal. Iritze zait. Baina ze espero zenuten, beti Ja, berriak eske etorri eta hori- berriak bidali. sei Berriak etorri eta berriak pertsona bidali. Eta atera beti zuek hemen. Zegoen zerra, ekipo berriak izateko beste erdiak gu. Ba igual. Eske ez. Ez da sinisten barkatu. Hoi abisatu behar da. Tenia mutil bakarra. Noiz izan ahora izuretat problema, txuru. Ez, jode, baina, tío, mutiekin be bai, jo que sé, neskekin bikain, baina mutiekin be bai, Akojonau, sartzen baina mutiak orain, akojonau. Bi ekipo. Leire eta Txurru zatozte favorez. Claro. Bi jatorren dauzkagu hemen. Nik orain momentu batean gauzatxo bat ekarriko dut. Marronak. Joder, marronak. Kaja importantea. Zuen izenean, zuen ordezkari moduan dauzkagu, Leire eta Txurru.
Zuek esan bat eta hiru. Bat, bi, eta hiru. Buah, txabal. Honek esan nahi du? Talde aldaketa. Honek esan nahi du? Mugimendua. Vale, zuek aukeratu, bat edo beste. Tita. Zabatu beste, izena jarri txau, Ez. Zera? Hauek izan litezke zuentzat, eta hauek zuentzat. 6 txartel dauzkagu, 6 izenekin, eta kolore diferentekin. Aukeratu, oraintxe, zuek 6ok, kuadrilla arroxa edo urdina izango zareten. Ja. Arrosa edo urdina? Arrosa. Zuek. Gurdina. Ba, nik arrosa. Ba, ja aukeratu beharra daukagu. Denak osea, talde plan, bat a ver. zarete. Zuek 6ok talde bat osatzen duzue. Arrosa? A ver, itxon. Talde bakarra gara orain gu. Urdina. 6 zaudete, txurru mutil bakarra, bost neska. Zer nahiago duzu, urdina edo arrosa? Urdina. Arrosa pegatzen du hobeki, ez? Baina izena zeba dauz kolore diferentiak. Claro, zu gurdina badaukazu, Karo, arroxa. Karo. Haue dira zuen txaltelu. Ei, aukeratu urdina edo arroxa. Arrosa. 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 Vale, arrosa. Eseri, leire. Hauek zuentza dira. Wow, qué movida, tío, qué cojones. Eta, leire txapela favorez. Ongi etorri. Oso guapika zaude horrela ere. Txurru zure bai. Txapela. Hartu zuen lekuak, denok ere eserleku arroxetan. Ze hemendik aurrera talde berri bat zarete. Kuadrilla arroxa izango zarete hemendik aurrera. Txurru! Uah! Mutil bakarra! Orain, ze disgustoa ez da... Ondo lo tratado, Janire! Ez que orain dikan itzgabean nago. Bai. Oiatzek esan dit, fijo. Claro. Horrek esan nahi du? Hemen geldituko direla. Oie danak beste ekipo izango, jala. Hemen daukagula talde urdin berria. Ikusten. Beraiek oraindik ez dakite, beraiek martxan egin dute, oso lasaiak gainera. Eta oraindik ignorantzia absolutuan egonda ere, ez dakite talde urdina direla. Beraz, bi talde hemendik aurrera, aurrez aurre. Lehenoko berdin berengo Ez dago jatorrenik, talde jatorrik eta satorrik ere ez daukagu, baldintza beretan zaudete. Eta orduan inorraz dijo kalea. Talde urdina hemen daukazu. Espero beno, eske bakit. Txon, klaro, ze orain, ari zait okurritzen aldaketa hauekin, batzu joan dira, beste taldera, norta, gaur lehen biziko musua, manda, batoa. Baina, bueno. Ez? Es lo que hay. Morrosko bakarra. Buah, ez neban espero, Claro. Sokatira. Ya te digo, sokatira aldauko zu, ez da jugu da, ez da? Aizu da, zuguk esaldaka indarra. Baina ikusi, baina Aitor... Eta irantzuk esan duna, eta berak ez aldaki bat tira egiten. Bai, baina... Hombre, Amaia Tanakor. Ni sokatirataz baino gehiago arduratuko nintzen nominazioetaz eta gauzaetaz. Oain arte beti neska gatea dira... Claro. Neska gatea dira jator bezala eta mutik gehiena gatea dira arriskuan. Orduan nik gehiago preokupatuko nintzen hortaz. Ze erreixa izan den orain arte ez da, azkenak iritsitakoak izendatu eta kanpora. Eta orain, hemen, denak zaudete hasieratik. Izendapenak, jatorrenak, gaurtik aurrera ez zer ez delako orain arte bezala izango.